Kaixo, Andrea. Kaixo. Irakaskuntza ereduak aldatuz joan direla eta hori masterrean bereganatu nuen. Konturatzea ez dela zerbait vertikala. Hezkuntza aldatu egin dela eta orain modu horizontalean irakatsi behar dela. Orduan, esango nuke oinarria izan dela buruan aldatu behar izan dudan gehien. Praktikaldiak kenduta nik uste dut oso galduta hasiko ginela guztiok irakaskuntzan eta oso funtsezkoa ikusi nuen hori. Erdibideko bide hori. Banekien San Nikolasera etortzeko aukera izango nuela, masterra bukatu eta jarraian deitu nindutelako. Orduan, bidea esango nuke nahiko erreza izan dela, sorte handi izan dut, lanean hasi naizelako lehenengo momentutik. Hemen euskara eta gaztelania irakasle aritzen naiz. Bigarren familia bat bihurtu dela hau niretzako, ordu pila bat ematen ditugu hemen, eta giroa oso ona da. Pentsatu dut askotan, klasea eman bitartean bebai, kanpotik ikusten dut nire burua eta pentsatzen dut, ze ondo hau irakatsi ahal izatea lehenengo biderrez entzungo dutenentzako. Hizkuntzekiko harreman hori indartu dudala, esango nuke. Gizartea gero eta arinago ari dela eraldatzen, hori bai argi izan behar dute, eta hori masterrean gehien azpimarratu ziguten gauzatariko bat da. Azkenean guk baditugu gure oinarrizko kontuak oso barneratuta, baina gizartea gu ikasle izan ginenetik orain arte pila bat aldatu da. Orduan, kontuan izan dezaten, errealitatea guztiz bestelakoa dela, guk gure irakasleekin geneukan jarrera ere ez daukala zer ikusirik. Orain ikasleek zelan hartzen gaituzten, familietan dinamikak bebai asko aldatu dira. Orduan, gauza horiek guztiak kontuan izan behar dira gerora, agian ez zailago, baina bai guztiz desberdina delako.